Es un convenio que lo que hace es dotar de agua potable pues a uno de los principales desarrollos que la ciudad tiene, no los principales, el principal, vamos a decir, que tiene la ciudad en este momento entre manos, que es Zubieta, concretamente Eskusaitzeta, eta hori da hain zuzen ere gaurkoan ezagutzera ematera gatozena, ez? Pauso berri bat, hain zuzen ere, garatzen ari garen poligono batetan, beharrezkoak diran zerbitzu guzti horiek kokatzen joateko eta oraingoan, edateko urarena izango litzateke. Eta sistema berri hau Añarberen hirugarren banaketa-adarraren luzatze bat da. Txikierdi auzotiken irtengo da eta Elordi estazioraino. Bertan, alkateak esan duen bezala, Zubietako beharrai, orain dauden beharrai eta etorkizunan egongo diren beharrei bermatzeko izango da. Tras la ejecución de estas obras, San Sebastián contará con 8 depósitos, con una capacidad de 120.000 cúbicos y una garantía de más de 3 días de almacenamiento ante cualquier circunstancia que pueda ocurrir en la red.